baietza eman zenion. Orain, damututa zaude. Baietza eman zenion. Orain, damututa zaude. Epaimaiaren sobrea jaso, Maiderrek akta atera, lehenbiziko Oskar Santiago, hause posible otera, hause izenak jaso baititut baina atzeko zaurrera kontxo izenak jaso baititut baina atzeko baietza ausarki eman nuen kamikazeren antzean orain bost kabroi hauek aitzen dut barrezka nere atzean barrezka gutxi irauten duen